Juvenilian hurbiltzen naiz behar bada gero, hori dola eta, esautzen dut, MK-ko inguruko jentia, eta ez da gizar, lagunak eta itaitxut, eta gero hor gehiago, zanda, inoiz, zanda, militante izan gabe, baina hortxe. Eta soldadu euskara joan nintzanean, eurekin nolabiteko loturiaz. Eta soldadu euskan ere, beraien bitartez egin dituen lotura batzuk eta nire taldetxo bat edo. Soldadu euskan normal joan zen, baina, hirueta bostean Franco hil zen. Guken den kuartelean, hirurogeita hamabostean, egin zen baita ere, Otaegi eta Garmendiaren epaiketa. Eta Burgosen bartan ere, hirurogeita hamabostean irailan, hil zuten Otaegi, txiki beste toki batetan ez da, Otaegi Burgosen, ez gure kuartalean, baina Burgosen. Beraz, kontua pipian zegoen, eta soldadu euskan nengoela ere baita ere, sortatu zen Gasteizkua. Gau ez, itxartzera etorri ziren, eta atzamarrez, zu fusila hartu eta benga, eta ni itxinen duten. Baina nire aluan zeuden batzuk eta ez da gizar, kamioetara eta Gasteizera. Gero, ez genekien zer demontre enkartatzen ari zen, eta zen, ostris, gero jola, eskarrak, eneutela bidali, ez? Baina gero dirudinez, ez da egite, kontxoiak eta gizar eta eruatera, ez? Eta intendentzia lanetara, eta bala espada. Gero beste kontu bat ere gertatu zitzaidan, lehen aipatutako talde eskertiar horretan bintzan, ez? Eta noizbenka igual, panfleto botatzen genituen edo. Eta fetxe horietan, hirurogeita hamabostean, oseian, ejertzituan bertan sortu zen diktaduraren aurkako talde bat, ofizial talde bat, UMD, Unión Militar Democrática. Bere alarrapatu zituzten, eta epaitu, eta ez dakitzen bat zigor, eta egin hor. Eta orduan guk nahiz eta eskartiarrak izan, eta euren naia eta euren ideologia izan gurea, baina bintzat euren alde egitea erabaki gendun, ez? Frankoren kontrata ez dakitzar. Eta horre ere, panfleta batzuk egin duen. Horria, asarratu jentzien jefiok, eta aginte bat egon zen, aurkitu behar ditugu. Hor da bizenak, aurkitu behar ditugu. Eta, alakon baten, agindu zuten, kuartel guztietan, harakatze kasinero guztiek eta ez da gizar, takila guztiek eta zabaldu eta behiratu. Eta ni zoritxarraz, eta tontorri bat eginez, ez panfletorik, baina banuen eskerreko aldizkarien bat. Eta hori harrapatu ninduta. Da ordutik, ziren nire soldauzko azkenengo hilabetea, hau nituen, ez zidaten ezer egin, baina kapitanaren jarrera zeharo aldatzen. Enuen harreman askorik ez da, baina, gau primero izanik eta zer, noizbenka etorri eta besti eta bat, itzaldi bat. Begiratu bez. Eta brigadak esaten ziren, Salaberria. Bueno, edu zen, azkenen goguna, kartilak hartzeko goguna, eta normalean, militarrak eta dia oso, hasi, ordena, gero ez egizadakin hor, hasten da, taka, kartila banantzen, eta nire izana, aipatu bez. Izen bakoitzean, nire berago, oiama. Da ez azkenian, taka. Mazidan da, Salaberriak tenka zuen.